Gernika Lumoko kanposantuko kapera berritu dute. Errausketa labeak izan dituen kapera berritu dute Gernika Lumoko udaletxekoek. Izan ere, zorupeko ehorsketak edukitzean labea eraso du. Horregatik, kapera berritu bat egitea erabaki dute udaletxekoek. Izan ere, hormak arrakalatuta egon dira. Zimendatze lanak egin dituzte, hormak berritu dituzte, lurra eraberritu, dena jarri dute berriztuta. Guzti honek, 104.360 euro kostatu du eta zabalik dago kanposantura joan nahi duen guztiarentzat. 2 urte sarratuta egon ostean berritu da eta ateak ireki dituzte. Itxura ezberdin bat erakutsiz. Dena da barria. Horrez gain, Kristo figura bat konpontzen egon dira, arrailduta zegoena. Kristo figura horren historia ikertzen egon zirela azaldu du Jose Maria Gorroño Gernika Lumoko alkateak. Dioenez, Gironan, Olot herrialdean, Kristo horiek egiten zituztela deskubritu zuten. Horregatik, Gernikakoa bertara eraman eta eraberritzen hasi dira, bertako enpresa batean, Oloteko enpresa batean. Kapera zein Kristo hau Gernikako bombardaketa baino arinagotik zegoen. Beraz, bai iraun dutela. Bukatzeko, azalera hau 76 metro karratukoa dela esan behar da.